Abiadundiko trenaren zentzungabekeria ez dauka mugarik. Orain arte, ingurumenaren eta mugikortasun jasangarriaren ikuspegitik zentzungabekeria galanta bazen, herri honen historian ezagutu den diru zauketa handiena izateko bidean da. Abiadundiko trena egiteko lana kondamen izugarria dira ingurumenaren aldetik. Zertarako eta inondik inora joango ez den trenbide bat eraikitzeko. Baina, gainera, enpresa eraikitzaile handien mesedetan doazen milioetako gainkostuen eragile ere bada. Bat baino gehiago direlako modu irregularrean egindako kontratazioak. Kontratazio horiek egiterakoan, enpresa eraikitzaileen artean negozioa partekatzeko irizpideak gailendu direnaren zantzu guztiak daude. Hau da, ez dira irizpide tekniko objektiboetan oinarritu. Eta hori ez dio Euskal Herria Bilduk. Hori herri kontuen Euskal Epaitegiak 2009, 2010 eta 2011 egindako txostenetan agerian geratzen da. AHT eraikitzeko lanek 4.100 milioi euro baino gehiagoko aurrekontua izan zuten bere garaian. Baina behin emaituta 10.000 milioi euroko inbertsioa eragingo du. Milioika euro horiek guztiak ez dira hezkuntzara, osasunera, kulturara edo beste premia handiago batzuetara bideratuko. Naiz eta abiadundiko trenak baino desenteko errentagarritasun soziala handiago izan. Hori gutxi ez eta diru publikoaren zauketa arrazoitu gabeko gainkostu ekonomikoekin egiten ari dira. Aurreikusitako kostua baino askozaz diru gutxiagotan ematen dira lanak, baina azkenean hasieran aurreikusitako edo gehiago ordaindu behar izaten da. Diru zauketa horrekin batera neurrigabeko txapusak ere egiten dira. Zaratamon, Nerboi ibaiaren gainean egindako biaduktuari buruz gaur hedabide batek argitaratutako informazioak agerian utzi du 11 milioi euro zakarrontzera bota direla. Baina zoritxarrez ez da kasu bakana. Izebergaren tontorra ari gara hizketan. Hori bai, horrelakoak egiten dituzte herritarren diruarekin. Milioika euro zakarretara botatzen dira eta bitartean oinarrizko zerbitzuetan murrizketak egiten dira. Baina hemen ez da inor lotxatzen eta are gutxiago inork ez dau dimititzen. 11 milioi euro joan dira erabiliko ez den biadukto batean. 11 milioi erabili dira kirtenkiri politikoari eskultura bat egiteko. Portland tona mordoa erabili dira milioika euro publiko lurperatzeko. Espainian ustelkiriaren eta desfase immobiliarioaren garaian egiten zenaren moduan. Horren adibide dira hegazkinik ez duten aireportuak edo bidaiarik ez duten aberen geltokiak. Orain Zaratamon edukiko dugu trena pasatzea ikusiko ez duen 11 milioiko euroko biadukto bat. Zaratamoko tunelan egin zen proiektua gaizki egin zen hasieratik. Eta hasieratik egokitu behar izan zen. Baina 235 metroko obra batean ibilbide aldaketan 3 milioi euro gastatu behar izan ziren, eta amaitzeko biaduktoa. Bazekiten ezela erabiliko, baina obrarekin amaitzea erabaki zuten. Arduragabekeria handiagorik. Eusko Alderdi Jeltzaleak, PSek eta PPek itxartuta dute abiadundiko trenaren inguruko obretaz eragindako gainkostuez eta milioika euroren erabilera okerraz ezer ez esatea. Gizartari gaia eskutatzea. Ulergaria ere bada guztiak daudelako diru zauketaren lokatxetan murgilduta eta jakin badakitelako asko direla abiadundiko trena eraikitzeko lanetan diru publikoarekin egindako irregulartasunak. Irregulartasunak eta gainkostuak gainera. Espainiako gobernuak zein Eusko Jaurlaritzak kudeatutako zatietan ematen dira, berdin-berdin. Horretan ez dago diferentziarik. Ingurumenean, gizartean eta ekonomian eragindako kaltea konponezina da gaur egun, baina oraindik ere garaiz gaude erokeri hau gelditzeko eta sortu den hipoteka ekonomikoak altxortegi publikoa etorkizunean erabat ez ondoratzeko. Eusko Alderdi Jeltzalea, PS eta PP irterarik gabeko kalean sartuta daude. Baliteke handik irtetxe ez jakitea, baina handik irtetea ere ez dutela nahi ematen du. Horregaitik, beste behin euskal gizarteari eskatzen diogu beste alegin bat egin dezala. Eta exigitu diezaietela diru publikoarekin horrela ez jolastea. Gizarte honetan eta etorriko diren belaunaldien ongizatea ezin da Portland tono mordo bat erabiliz lurperatu. Amaitzeko, uste dugu abiadundiko trenaren
obretan badagoela irregulartasun eta diru zauketaren zantzu nahikorik fiskaliak ofizioz eskua hartzeko. Herri honetan beste gai batzuetan hartu dauen bezalase. Eta horregaitik eskaera bat egiten diogu gai hau sakonean aztertzeko. Abiadundiko trenaren obretan egondan diru publikoaren zauketaren inguruan azterketa egiteko. Bide horretatik, Euskal Herria Bilduk informazio biltzen ari da, bai Gipuzkoako, bai Arabako eta Bizkaiko tramuetan egondako gainkostuen eta diruz publikoaren zauketaren inguruan informazio guztia ere fiskaliara eramateko uste bai dugu, kasu honetan, ikerketa bat egin behar dela eta jakinin behar da, eure publiko guzti hori nora joan egindan.